eriotza bizitzan parte da, eta hein hortan, baita ere barne movimentu horiek sortzen egin, hor gauzak pizteie, eta nolabiteko gonbidapen bada, ez? Orduan, bada ipuin bat benetako gertaeran oinarrituta dago, da euskeratik egindako ipuin bat, Euskal Herrien gertauteko histori baten esan bezala oinarrituta, Ekain eta Miraren arteko harreman bada, semi eta bere aman arteko harreman bat. Ekainek kontatzeu, oain 9 urteko Ekainek, 3 urtez euskenin bere ama nola gaixotu zan, eta prozesu hori kontatzeu. Eta gero, amets bat eukitzeu bere amakin. Eta pixkedie galdera unibertsalak, umiek normalin orokorrin ite dituztenak. Heriotzan gaien ingurun kuriosiari sortzen asteienin, 5-6 urtekin. Askotan, galdera hoien aurrin oso deseroso sentitzekea. Eta azkenin galderak, die jakin min baten ondorioz, eta heriotza ulertu nahi du, baina gehieman nahi du ulertu bizitzan prozesuen. Hemen naho, baina nire ingurun gauza gertatzeie, animalitxuk hiltzeie, naturare eraldatzen dihue, lagunen baten amona edo ationa hilkoa, edo baten faltakoa, eta horren azalpena nahi du, ez? Ipuine gordine da, baina aldiberin zerbait sakonakin konektatzen zaitu, eta dala benetako egi horrekin, ezta? Bizitzan askotan gabiltz zurrunbilo baten eta geldiu, eta zer da hemen importantie, ezta? Zer da benetan mereziduna? Bidai bat planteatzet, hori izate joet, azkenin bidai bada bakoitze bere barrura, nik ipuine aurkezten nihue modu desberdinetan, aurkezte ditut kapituluek nolabiteko esalditxo batzukin, beste pare bat kapitulo txontxongilo, Mirari eta Ekainen txontxongiluk ere ditut nirekin herri-zerri, eta, Ekain eta Miraren artean dago elkarrizketa bat, nun aidan kapitulo desberdinek aurkezten, ez? Eta gero, laguntzaigu bidai hortan, 40 minutuko bidai hortan, tximeleta zuri batek. Hor, umiekin, nolabit interaktuatzet, eta tximeleta zuri hori, tartimein dihue galderak botatzen. Tximeleta zuriek iteizkiguen galderak, zue bakarri dakizu erantzuten. Guk helduek ez dakigu erantzuten. Ze guk gehiagin pentsatzen dut. Zuek pam botatze zu erantzun, ez da? Eta gero helduentzako noski nahi dolu prozesuen lagundu dizkiben zenbait gain hausnarketa testuek ere irakurtza ditut, ez? Utsuneai buruz, oroitzapenai buruz, edo nun dago irtera argia, ez? Ze zulo beltzortan gaudenien argi hori ez dugu ikusten, baina badao. Eta pixket nahi zer lagundu egiten, ez? Orduan, pixket bidai bada, nolabiteko ikuskizun heriotza eta odolun inguruko ikuskizun kultural bada, ez dakitola esan daiteke, baina,